1928an Lekeition jaiotako apaiz eta zinegilea da Benito Ansola. Humanitateak filosofia eta teologia ikasi zituen, eta 24 urtez aritu da apaiz bezala bere jaioterrian. Parroko izateaz gain, zinema klaseak ere eman zituen Markinako lanbide eskolan. Hortik aurrera Euskal Herriko hainbat zineklub antolatu eta zuzentzeaz gain, duela 40 urte Lekeitioko zine bilera sortu zuen ikasle ohi batzuekin. Gaur egun euskara hutsez egiten den zine lehiaketa bakarra da Lekeitiokoa. Gerra hasi zenean 8 urte zituen Benitok, eta familiarekin Bilbora joan behar izan zuen. Bertan, zinemarekiko afizioa agertu eta Elizaren bideari hasiera eman zion. Egia esan Bilbora joan itzanean, erderaz beznek izan. Bakarri señor, no señor. Osea, lagunik ez, lagunak anai bizan, ni baina zarro zirean, iruro juten ginen, eura bautzen laguna baino zipenean, baina bestela irurok, pelikulak eta ikusten, iruro juten ginean. Segun zego pelikulak, juten zan nire arrebiagaz, nire arreba bateaz, ni baino gaztia osanak. Zozen nahi duzu, Xirrei Templen pelikulak, oso politia zirean, eta aritxek ikusten. Beste gauzarik ez, eta ni, aitza arotza zan, sakristau gero sartu zanan, Bilbon bertan San Antonen, eta ni monagilo itxen eban. Da nire nebarrebak eta horrek Alzion Katolikan da sartute guazan, koruan beba, eta da nian da hortik, abadiak inartu emon asko neukalez, gogoratzen ez abade batek, Benito zer, nahi duzu abade izatea? Bueno, 13 urtea zer esango zua, bueno, bai, eta alatezerik, joan izan seminarizua eta guztagoen jaten, hango egoeria, ez dode joa ja ikasten, berandua, urtebete berandua joan izan, 13 urteaz, 12 urteaz, enoan azterketa, eta ez ninduen ondioko, bihar da moduan topauk aurkitzu. Eta beste urtebete estudiaten hon izan Bilbon bertan, preparaten aportxua, urrengo urterako, eta 13 urteaz ja joan izan, orduan onartu ninduen, eta Bergaran etxen zirean urtebi edo 3, urtebien ibazan dira Bergarako seminarizua, Elezbarrutikoa zan, eta garandik, Gasteizera. Eta Gasteizen, hor saletasuna, zineko saletasuna beti ukidot, baina beste gauza bat estudiaten, erreginoko gauzak, eta otoitza, eta beste egin hartu emanak, eta atsegin jatan. Gero topanean bertan, beste lagun bat, Bilbotarra, rondan bizizana, eta arigaz bat umana undeiza, eta orduan hori, bokazin hori, abadizateko bokazinoa, sendotu egin zan. Eta ikusi filosofia estudia, eta gauza interesgarriak, eta gero teologia, zesan ipez. Eta hor, mundu hori asko atsegin izan jatan. Eta hor sartu nintzen. Zine zaletasuna afizio bezala hasi bazitzaion ere, klaseak ematen aritu zen Markinako lanbide eskolan. Zinearen jakinduria gazteenei pasatuz. Zinea da edertasun bat, ez? Literatura, teatroa, pintura, eskultura, musika, horretanak. Musika asko sartu euskuen guri orduan, musika zaletasuna. Ordu musikiak eta horrek gauza guztiok lagundu egiten dotzue, zeure bizitzan. Nire sari bat emauztien pasan urtean, pasan aurrek urtean, Elixiak. Eta zer medaila bat emauzten, pro eklesia e pro pontifice medaila. Eta zer ipintzen dago, neuk lortu doazenako sinismena eta sinema. Eta nik azalpenian eneban. Zergaitik, Dostoyevskik esaten dago, la belleza os hará felices, la belleza os hará libres, la belleza os acercará a Dios.
Dino, beste modu batera, borizaten da, nik orduan zan, nik erakusten dutenian ez dut, pelikula bat egin dutenian ez dut, esaten, jaungoikoa ez, bidez, pelikulia, hombre, ze pelikula ederra, ze gaiti da pelikula ederra hori, edertasun hori, zeu zer dauko, literatura, bai, Dostoievski novela bat irakurten duzu, eta jo, jaungoikoa esarritan sartzen dago Dostoievski, bere problematika zan, Rusian, baina ikusten duzu eta hain ondo idatzita dago, ez? Hain gozo, hain ederto. Hori edertasuna, nun aurkitu behar da. Begira, bake musikia, interesgarria da, ez? Eta danak liruatuta gelditzen ez, Bach eta Mozart, eta horrek danok, jaungoikoan eruateko bide bat da, ez? Jaungoikoagan sinisteko, jaungoikoa dela edertasuna. Gauza ederrak ikusten dugu zan hemen, Eliza hau, lekituko Eliza hau, ez? Ederra. Erretaulua ikusgarria. Hori, nortzuk egin dabe, gizona, baina hor gizonak zer ikusi dabe. Hor, apartezko burua, pelikula hon bat egin dabe nian, ez? Pelikuliak eduaten dago persona bat, ez da egit. Edertasunaz bat egiten, azken baten hori da. Edertasuna kontemplaten zauzen nian zu, nahi eta nahi ez, edertasuna da jaungoikoa gana urreaten zara, ez? Da bestela ez teologian, da ez gainduan ez duzaten zinema, ez igual oin, baina nik egin daukat ejerzioak emoten seminarizuan, abadinda gero, klaro. Da nire lagun bat eguan orduan direktor espiritual, Derision, seminarizuan da. Arek estudianti ezian, amazazpi urteko mutilak zirean. Da, azte bete jertzuk emotenik. Ez deman ezer eskribi, usteik eskribidu bane ez. Hirugarren egunean, etortzen jaba despatxura bat, eta dinot, bat erderaz, batak izu, zema pelikulaz aikatu duzuzan, zemat, 30. 30 pelikula izentan atrako, berbaldizak emoten, ejerzioak eta 30 pelikula izentatu nebazan. Hori, hirugarren eguna edo zan. Urrengo, berbaldizan zadak, pelikula bat aiatuten baneban, beste pelikula otora puntaten zago zen zauntzat. Orduan, zer esan nahi da horrek? Pelikuletan agertzen diran problemak, ez jaungoiko bakarrik, ez para mundu honeko problemak, horre problema guztiok geua zeikusi daukiela. Izadiagaz eta gizadiagaz, izadiaz da gizadiagaz. Eta hor nahi eta nahi ez, geure problemetan sartuta dago noran jaungoikua. Eta nik argituten ebazan, horre problemak zelan ikusi behar dugu zan, zelan jaungoikuen argitxakaz beste modu batera ikusi lekiez, ez? Dinot, hori txan, beste pelikula guztiak ikusten duzu eta ni pelikula ikusita emoziona huetzen, Alfred Hitchcock pelikulak, edo John Fordek, ez? Ikusten duzu John Ford. Zer esaten dauk, gauza, giza mailako gauzak, la diligencia, edo que verdera mi valle, centauros del desierto, azkanengo centauros del desierto, giza ardurak problemak erabiltzen dituz. Eta orduan, gizatasunagaz ikusi dauken guztiak, jaungoikoape parte dauko hor, ez? Hori, beste modu batera.
Hortzi, edertasuna, Dostoievski izaten da, edertasuna jaungoikoagana urreratuko zaitue. Benetan edertasuna maitea badozu. Eta hori hartzen da literatura, novela, agertzen da bai musika, agertzen da arkitektura, agertzen da leku guztietan, edertasunetan. Amairu film laburrek ekoiztu ditu Benito Ansolak, irakasten jarraitzeko asmoarekin teoria praktikara eramanez. Baina benetako helburua euskaldunok euskarazko zinea egin eta ikustea zen. Ideia horrek bultzatu zuen Lekeitioko zine bilera sortzera. Bueno, ni ez naz zuzendari jaio, niz preparaben zen zuzendari izateko. Ez bada, honetorren izania Lekeitora, orduan eukan zemat urte, berroi urte. Eta 8an jaio nintzen, eta 37an etorri nintzen Lekeitora. Hortzen, berroi urte inguru, ez? Etorri nintzen nian, nire ikasle izan zirianakin, eurak, da eusten hori zestuako topaketak eta jata. Zer engo da? Neure pentsana, engo dugu geupe bai, zer? Ez bakarrik ziniak ikusteko, zaletasun euki bihar da, maite izan bihar. Baina ez da nekua ikustia bakarrik, ia eiken dugu zan geupe pelikulak. Eta holan hasi ginen euskal zinema bilera, motibo bi, bata, zinema eiteko, zinema munduan be, euskeria sartzeko. Eta bigarrena euskeria. Osake, zinema eta euskeria bia bat eitea. Nire borogati eta gure asmo hori zezan, pelikulak eitzen, hastia, hortik gero zaletasuna eta benetan maite izateko zinea, euskeraz eitzen bada gainera hori hobeto, eta hortik hasi izan, euskal zinema bilera, ni pelikulak eitzia. Nik pelikulak eitzen ebazan, animateko beste batzuk. Mutikoak inda, lehenko pelikulak, deranduegi, mutila ez da, 15 urtekoa, 16 urtekoa zirian, pentsatzen dut, hortzen ibiliko zirian. Hortzik joan zan gure asmoa.